Gero, komunioa zenbat urte zintzen duen? Guk zazpiaz. Maio, junio, hortxe egiten nahi. Domak amaten zingoza, esan euzin. Beti berandu. Esan euzire, noiz zuten zan? Ba, lehen amarter ditan. Oina maikatan da bai. Da zelako bizten ziren lehenoko komunioak? Zuririk gehienak eta mutilek marineru edo almirante edo etanak joatezin jantzite. Da horrek erropa zeizeten ziren erosikoak edo antzienenikoak? Guk aizti guzti jingen duen bateak bai, lau aizti jingen teran da zarrenan agaz, gorroa putxuete, kambio figuria eta gero igual, bezkari arean neo betxo edo ordu bazar. Zupeta garantzu imetu moren, aixek. Da, erretraturik ateratzen zuen? Bai, erretratu bai. Non atera zuen? Zalduan nean, Bilbon. Zalduan atera zuen, erretratu.